urtean zeharreko 20. domekie, eta ikusten dugu lehenengo irakurgaian Jaungoikoaren jakinduriaren personifikazioa aurkezten jaku. Berak banketea prestatu dago. Jaungoikoaren itsas legea fedunak elikatzeko. Jakinduria da prestatzen eta gonbidatzen dagoen gonbidatzailea. Jaurgia beratzean mai bikainagaz gonbidatu. Eta maikideak, kapalak, pobreak eta umila dira. Janaria, jakindurien ogia eta ardaua dira. Jaungoikoaren hitza, pekatutik alden eta biziaren erreinuan sartzea da gonbidapen oparoaren frutua. Jainkoak mana emoten dutxu janari lez, Israel herriari. Janari hori bikainagoa dan beste baten zeinu dala ulertu dago herriak. Hau da, Jaungoikoaren janari harinbarentzat bizia dakarren janaria. Holan erakusten zontzen jauna, zure semalabei maitei ez dira lurreko, emaitzak gizakia elikatzen dabenak. Zuregan sinesten dabenak zure hitzak mantentzen ditu alak. Baina, jainkoak, emoten duzkun hitza haragi, egindako hitza da etzan daiten, ulertuko duguz. Bere osotasunean. Bigarrenak olgaian San Paulo kristau biztzerako aholku hitz edo egitarabo aurkeztu duzku. Jakituria liburuak aslotuz. Jakinduria hartu behar dugu. Maistratxat eta eragelketatik igez egin. Biosgabetasun eta pekatuak dira. Ergelkeria eta egia etontasuna jakinduria. Jankindurien eskolan ezitako ikasle hon izan eskero, beteko doguz jainkoak agindutakoa, hau da, bere borondatea beteko dugu. Bere borondatetik aldantzea, bere borondatea ez betetea, ergelkeria edo ardogaragak beria utza da, jainkoaren esana betetea. Besteak beste eukaristia, eskeron etengabean bizitzea da. Hau da jainko aitari, Jesucristo gure jaunaren izenean, etengabe eskerona adierazotea. Kristauk bete beharrak nahi arrebakaz, alkaro inbieratu eta alkarri adoremon. Batez be, liturgia ospakizun posgarrietan. Jakinduriak banan be zorrotz jokatzera garoaz. Galdutako denboria berreskuratu, ez nabizi, sasoitzarrak bizi doguz eta. Lasaikeria eta atsegin zaletasunetik igez egin. Ez da egitaragoa gatza, izan be, Espiritu Santuaz betea. Jakinduriaren doktrina dugu eta idatzea. Ez tintaz, jainko biziaren espirituaz, baino. Eza hauz, arlauzatan haragioz josatan baino hau da, bihotzean. Eta hori, eta lehuntasun eta eraginkortasuna handiagoz gauzatzen da Eukaristia sakramentoa. Jauna Kristoren sakramentoa parte hartu. Egin gaizu zorain berirudiko, eta mone iguzu, beralez aintzaz betetera egotea. Joan hartxeozteko ostoitzak gogoratzen dozkunez, Jesusek basamortuko manaz zer dan argitzean. Itun barriko herriarentzat bere probaldi eta erromazeldian atonduko dauan otordua agintzen duzku. Jesusek berak emon duzku mana horren teologiosoa. Basamortuak ogia hogaldu ondoren, Galileako itxasostua zehartuko ondoren, mana barria agintzen dutxu Israel barriari. Eta azken afarian emoten duzku, jainkoaren zime alaben ogi emoten duzku. Ez gurrezoa jan eta eriotxatik askatu ez ebazan ogia. Ogi hau jaten dauana betiko biziko da. Ogi hau Kristo bera da, fedez eta sakramentoan jaten dugu. Eukaristia konbidapena, Kristo jateko lezen jaku. Lotura estua sartzen da, beraren eta bere jaten da benen artean. Kristo gazko alkartasun honek, Kristoren txat, eta honen bitartez guretzat biziaren iturridan, aitaren gana, garoaz. Hoi jainko, ondosun ikusezina daukazuz maite zeutegin horentzat. Biztu gure bihotzan zure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztian. Gainetik maite izanez, guk asmatu genkezanak baino handiagoak dira, zuk agindutako ondasunak lortu daiguzan. Eukaristia gure helburua zazten da. Maitatzeko gai diranentzat prestauta dagozan ondasun ikusezinaz izan be, jainkoaren maitasunean sinisten badugu, giza maitasuna ez duten dala sinestakegu.
Ez dagoalako ezer, zeozen imitazioa sinesten ez dagoenetik. Horregatik lan egiteko eta maitatzen eta gizakiak izaten bizitzeko, bere maitasun hori gure bihotzetan zar daiala eskatzen deutzago jaunari. Gauza guztien gainean, maitatzera deitzen da maitasun hori. Gauza guztien gainean, maitatzea, asistentzia, partekatzen dozun guztiak maitatzea da. Jainkoaren irudia izatea, horregatik da Kristoren promesak lortzeko dugun modu bakarra. Gure desio guztien gainetik zeozer erakusten deuzkue. Hona hartu jauna gure doaiok, euren bidez hartu emon miragarriak doguz zugaz. Eizuzuk emondakoak eskeniz izan degula zeu hartzeko grazia. Oparien gaineko toitz hau onartzeko eskatzen deutzago jaunari. Bertan egingo baita truke mirizgarri hori. Jainkoa mundura jaiste, alegia, Espiritu Santuak Mariaren baietza behar dauan, lez Jesukristo ere baitan argi haragitzeko. Jainkoa gure baietza behar dau, Eukaristiak espeziek Kriston gorputz eta dol bihur daitezan. Eurak emundakoa eskaintzen dugu, bera hartzeko. Maria bere izatea eskaini banlez, jainkoak emona eta eskaini, Kristo gure jona mundura ekartzeko. Bera gure artean jaioaz, gizon emakume barri egin gaitu, kurutzean hilez gure pekatuak ezerestu ditu. Hien artetik biztuz betiko bizia emon deusku, eta zugan aigonez, aita guzti zantu, zeruko ateak zabaldo deuskuz. Urtean zeharreko domekako laugarren prefazioa, salvazioaren historioa. Prefazioanek Jesukristoren errebalazioaren zentratuta dagozan, salvazioaren historiak erakusten deuskuz. Beraz, gaur entzun dugun evangelioak badau funtsezko zeozer gogoan baitu. Bere jaiotzagaz zerutik jaotzitako ogiak gure bizitza, gure giza izaera barritzen dagoala. Holan, betiarako bizitzara iristeko bidea, bera bakarrik dala erakusteko. Horrezagatik, berpizkunderako bidea pasinotik igarroten da. Kristo bere poterea gutako bakotxerekiko maitasunez erakusten dauan une horretan. Holan, aita eroan eta betierako bizitzera iritzea alizateko. Kristoren igoeran erakusten jaku bidea. Konsagrazioaren osteko edo otoitzean, tosologian, Eukaristio otoitzaren amaieran gogorapenez batera enmuga zerua agirtzen dan bidea. Jauna, sakramentu honetan Kristogaz bat eginik, zure errukiari deika zapalik. Izan gaitezela lur honetan zure semearen irudikoagoa, haren zorion bera izan daigun zeruan. Eukaristia maitzean, Kristoren sakramentuetan izan dugun parte hartzeaz, hobetzen gara. Parte hartze hori gure bizitzetan jainkoaren graziako ate bat da, baina era berean bide bat da. Jainkoikoen errukiak lagundu izan, hemen lurrean, konfiguraten Kristoren ereduagaz. Holan, egun baten zeruko ondasunetan partea hartu ahal izateko. Aste hon izan.